Arrasate Herri Eskola. Niretzako izan zen baliabideak, eskaini. Auzotik haratago mundua zabalagoa zala. Eta hor herri eskolan erakutsi zidaten. Sensazio kolitz bat jaroiet eskolak. Realidade ezberdinetatik datorren jentia ezauketako. Irakasleen oroitzapen oso daukot eta nigan sinistu zabien irakasleek izan zen eta gaur egun nigan sinistu zabien irakasle horren eske segurazki aurrera jarraitu dut nire ikaskuntza prozesuen. Laguntasuna. Bai, laguntasuna eta etorkizunarako lasaitasuna. Ikustia poliki txikitzatik goiezela egiten gizarte bat. Aurrera egiten, eta nire izetia bertako partaide bat, emoten duz, arrotasuna hundizia. Nire ekintzan, nire mailan elkartu nintzen euskeraz ondo itzen zauen jendiakin, edo, etxetik euskera zeuken jendiakin, eta, justo nire kuadrilla, integrau ginen ikuste dut, etxetik gaztelera geukenak eta euskera, batu ginen. Mundu ez talaukeria zautzeko, lagun talde horren barruan, eta baitxa kanpo beste pertsona batzu bai, oso testu inguru desberdinetatik edo datozenak, neria ez da realitateetik datozenak eta uste dut anistasun hori guztia esautziak azkenean albidetu duztara nire bai, mundu ikuskera zabala eukitzeko, nahiko adin goiztiarretik ero. Elkartasuna, talde lana egiteko baliabidea, baina ere gure kabuz lan egiteko, jakin-mina hori, gauzak ezagutzeko, ikasteko eta horian erguinen ikasean. Eta daukati seme eskolan publikoa eta ondo gustora dago. Hori, herriaren parte izati, herriaren parte izati. Euskerazko bizimodu bat, aitasuna, herri eskolak hizkuntza mazidan. Herri eskolako esperientziak gaur egun nire irakasle lanien asko lagundu duztela. Ingenieritza guztian, masterra, Madrilen. Neu hasi nintzen, inot EHUn gizarte hezkuntza pedagogia, gero orientazio masterra indot eta gaur egun ere lehen hezkuntza ditzen nabil. Gasteizen, geografia ikasi nagoen, ointzen nabil kapataratzen, irakasle izateko etorkizunean. Nik jo nintzen Bartzelonara ikustentzunezkoak ikastera. Me alegra cuando les oigo hablar entre ellos en euskera. Eso no deja de tener nuestra identidad. Eso no quiere decir que apartamos nuestra identidad, pero me gusta que cada pueblo y cada comunidad y cada sitio que mantenga su identidad. Euskaraz bizitzeko aukera bat eskaintzen dutzu eskolak.